indartsu nuklearra 70. hamarkadan iritsi zen gure lurretara. Hiroshima eta Nagasakirekin lotzen genuen. Mugimendu anitzak sortu genituen inguruan proiektatutako zentralak gelditzeko asmoz, Lemoiz tartean. Kontua zan, bueno, hori ere itzein gendun, ba, zeikus puntua izango zuen dokumentalak, ez? Nondikan kontatzen ziren gauzak eta orduan ikusi genuen argi eta garbi ba, barrutikan kontatu behar zela, batez ere Sabino oso ondo ezagutzen zulako garaiura, ni ere ibili nintzen, baina Sabino batez ere, eta nahi genuen ba, ikuspuntua eta agotxa hortikan sortzea, ez, ba, barrutikan. Orduan, baita ere, entrevistatu ditugunak noski dira parte hartu zutenak eta baita ere dira ba, polifonikoak, esan nahi dut ez dira bakarrik sensibilitate batekoak edo edo borroka modu baten bakarrik ulertzen zutenak, baizik eta modu asko egon ziren protesta egiteko eta modu guzti horiek jasotzen saiatu gara. Egia da, gehiegi, bueno, ez genik egun zer zan energia nuklearra eta hortarako ba, kanporatera ginen ikusteko ze jarrea zeuden, ze mugimendua zeuden, alde eta kontrakoak, eta hemen sortu zen ba, deba inguruan denengo mugimenduak txigidaren logoa horti sortu zen deban, naiz eta Lemoizko obrak lehenago hasi, hirurogeita hamabian hasi ziren. Eta hurrengo urtean enteratu ginen hainbat zentral nuklear gehiago jarri nahi zituztela. Garoñaz aparte, beste guztiak kanpora bueno, gelitu ziren, baina debako mugimendua izan zen lehena, bueno, ja, osatzeko mugimendu bat, ja, logo bat zegoen, eta horrela, baina hortik pizkatu urte betera, edo horrela, kontuatu ginen, nazioarte mailan zegoela beste logo bat, eta zen eguzki irrifartsuarena, eta pelikularekin egin duguna da, area jun, Danimarkara jun, Kopenhagera, Arusera, eta elkarrizketatu dugu, egilea, garai hartan 23 urteko neska batek egindako logo famatu hori, ez? Eta orrun mugimendu horren parte gerala ginela konturatu ginen, ez? Eta modu oso naturalean. Eta bat egin genuen beste aktivista batzuekin planetaren desmilitarizazio eta desnuklearizazioaren alde. Gladys del Estalek bizitza eman zuen horren alde. Ez, eskerrik asko mezua bihotzean gordez. Bazegoen deialdi bat, kontutan hartu behar da, Harrisburgen egontzala istripu nuklearra, eta orduan munduko mugimenduak egin zuen deialdi bat protesta egiteko. Eta orduan Euskal Herrian erabaki zen Tuterara jotea. Ba, festa bat egitea, festa erreibindikatibo bat. Baina horrez gain, zan deialdi bikoitza batetik antzan, zentralen aurka, nuklearren aurka, baina baita ere, tiro eremuaren aurka bardeetakoa, ez? Eta bueno, jai giro horretan, bapatean polizia aldu zen, eta jaia puxatu zen, eta Guardia Zibil batek Gladys hil zuen. Protesta bakezale eta baimendu horretan, ez? Hori da, bueno, oso ez dakik gainetikan kontatuta gertatu zena. Gladys zen, neska bat 23 urtekoa, Venezuelan jaioa, baina 6 urtekin ja Donostiako egi auzoan bizitzen ari zena. Ezagutu nuen garai hartan auzo berean nagoelako, eta Gladys aktivista bazan, gauza askotan zegoen sartuta. Eta egun horretan, inkluso antolatu zuen auzoko autobusa Tuterara joateko. Beha izan zen. Justu orain egiten ari gara hau, ezagutzeko gaurko gazteak mobilitzatzen ari direnak aldaketa klimatikorekin eta ikusteko aurretik zer egon zen, ezta? Eta kontestu politikoak, sozialak, ekonomikoak oso ezberdina dira, baina ongi etorria norbait egotea mobilizatua planeta B ez dagoelako esaten ari dien bezala. Dana lana beti dago eta maila askotan egileikela lana, ez? Dugute gazteek ere orain beste modu batean egitituztela gauzak eta utzi hartzaile beraien modura egiten, ez? Izango litzake zu gehitzea beraiek egiten ari diren horri, ez? Ez da dina puntua. Ez.
Baina, bueno, saiet ardatzak nire ustetan, hori, eta, bueno, eta bestetik, no, zuk ikusten duzu nuen egin dezakezu ekarpena, ez? Hau, ekarpen bat izan laike. Beste modu asko dare, eh? Ez da bakarra. Zeru altuetan, izar gorri asko.